WePapers elektronikoki digitalizatutako materiala bizualizatzeko balio duen online zerbitzua dugu. Eskaintzen duen zerbitzua Flirk irudiekin edo YouTube bideoekin egiten duen antzekoa da, baina WePapers dokumentuetan oinarritzen da. Zehazki, hezkuntza arloari lotutako dokumentuak bilatu eta elkarbanatzeko zerbitzua du. Hasteko, web orrian sartzen garen lehenengo aldia baldin bada, erregistratu egingo gara. Horretarako, gure izena eta ikastetxe edo unibertsitatearen izena sartzeaz gain, e-maila eta pasahitz bat ere sartu beharko du. Jada, erregistratuta baldin bagaude, egin behar dugun gauza bakarra da gure kontuarekin sartu. Behin gure kontuarekin sesioa hasi dugunean, menu printzipalera joan eta honek hainbat aukera eskaintzen dizkigu. Batetik bilatzaile bat aurkitzen du. Hemen edozein gai edo dokumenturen izena jarri eta igota dauden dokumentu guztien artean emaitza posibleak bilatuko dizkigu. Bestetik, behekaldean, beste erabiltzaileen profilak aurkituko ditugu. Hauekin harremanetan jartzeko aukera eskainiz. Eta erdialdean, WePapers eskaintzen dituen 3 funtzio nagusiak azaltzen dira. Batetik, dokumentuak bilatu, irakurri, deskargatu eta inprimatzeko aukera ematen digu. Bestetik, gure dokumentuak gainerako erabiltzaileekin elkarbanatzeko aukera. Web orri honetan munduko leku desberdinetako ikasleak erregistratuta daude, eta honek beraien arteko komunikazioa eta dokumentuen elkarbanatzea ahalbidetzen du. Eta azkenik, gure dokumentuak gestionatzeko eta dana antolatuta edukitzeko aukera ematen digu. Hau guztia egiteko goiko menuan honako hau aurki dezakegu. Gure profila. Hemen, gure pertsonari buruzko informazioa, gure dokumentuak, kontaktuak, mezuak agertuko zaizkigu. Navigazioa. Hemen, web orrialdean igota dauden dokumentu guztiak gai desberdinetan antolatuta dauzkagu. Ezkerraldean, bilaketa egiteko erraztasunak ere eskaintzen zaizkigu. Ze dokumentu mota bilatu nahi dugun, ze hizkuntzan. Eta bukatzeko, dokumentuak igotzeko aukera ematen digu. 3 egunetan saiatu gara dokumenturen bat igotzen, baina dirudienez web orriak arazoren bat dauka.